Hau hasiera bat da. Eskainiko ingelesezko klase batzuk, 3 mailatakoek, baina importantena da hizkuntza eskolak edukikobla hemen bere delegazioa, bere adar bat edukikobla, eta erantzute jola herriko eskaera batei. Herritarrak asko desplazatzen zienak, Ibarrea o beste lekuta ingelesa eta idiomak ikistea, poliki-poliki herrien eskainean izatie zerbitzu hori. Eskagile daude, ordutegile aldetik, zabaltzeko, bai beste hizkuntzeta zergatik ez, beste maila batzuta zergatik ez. Gure intentzio da, eskari hori jasotzen jutie, arreran Joseba egoa da, demanda horiek eta pixke jaso, eta aurra begire jutie edatzen proiektu hau. Gero baita ere ikusiko dugu beste gela bat, ohiko gelaz aparte, jarri dugula multimedia gela bat, autoikaskuntza erabiltzeko. Teknologi berriek aukerak ematen gu ordenadore bitartez eta lanak eta kombinatzeko klasiekin, eta metodologi berri horiek lantzeko asmotan gehan. Poliki-poliki, gobea lanien, dauden artien. Bueno, 3 gelako eskaintzi egin da, 3 bete dira. Gela bakoitzin 8 ikasle egon goie, orduanea zerbitzu ematen jau 84 ikasle momentuz.